Hizkuntzaren azterketa eta prozesamenduko masterrean helburua da hizkuntza automatikoki nola aztertu daiteken, edozein hizkuntza automatikoki nola aztertu daiteken ezagutzea, aztertzea eta horretarako dauden tresnak eta ikastea. Tresnak, aplikazioak, algoritmoak, pixka denetarik. Orduan normalean dauzkagun ikasleak dira edo hizkuntzalaritzaren arlotik datozenak edo informatikaren arlotik datozenak. Eta masterrak ditu bi lerro, bat da euskeraz eta bestea ingelesez, eta orduan ingeleseko lerrora normalean atzerritar dexente etortzen zaizkigu. Orduan esaten dudanean hizkuntza aztertzea da edozein hizkuntza aztertzea. Zergatik gaur egun azkenean datuak daude toki guztietan, testu idatzia dago toki guztietan, eta orduan konturatu gabe erabiltzen ditugu olako teknikak chatbotekin aritzen garenean, edo itzultzaile automatikoak erabiltzen ditugunean, edo etxean asistente virtualekin, eta orduan idea da gaur egunean oso erabiliak direnez, merkatuan interesa dagoela jende aditua, honetan jende aditua egon dadin. Eta orduan gu saiatzen gara jendea horretan prestatzen. Azkenean, ni daukadan edadeagaitik, txikitatik edo nahiko gaztetatik ezagutu dut adimen artifizial hau, nork ez dauka mobian, o Siri, o Cortana, o Alexa edo horrelako aplikazioak, baita Google Traductor edo Elbierren traduktorea eta horrela. Eta beti gustatu izan zaite alde hori, eta nire ingeniaritza informatikoko azken urteetan alde horretatik espezializatu nintzen. Ez da berria, beti egin da, baina aldatu dira asko teknikak. Lehen egiten zen asko hizkuntza aztertu erregeletan oinarrituta, baina gaur egun daukaguna da testua toki guztietan, oso erraza da testua lortzea, eta azkeneko 2 urtetan ere edo egonda tekniketan iraultza bat, hasi dira sare neuronalak erabiltzen, eta orduan hor egonda olako iraultza bat, eta orduan gauza asko egin daitezke oso interesgarriak, eta horregatikan ere azken aldian hasi da berriro indarra hartzen, eta jendea oso interesatuta etortzen zaigu. Irtera profesionala gero eta gehiago ikerkuntza zentrotan, gero bide naturala beti da ikerkuntza talde batean bukatzea, zetik zuk masterra egiten duzunean ematen dizu bidea doktorego tesia egin ahal izateko, alduzu doktorego programa batean sartu, orduan ikerkuntza taldetan, zentro teknologikoetan edo enpresetan ere gero eta gehiago eskatzen dituzte hizkuntzaren azterketan espezializatutako jendea. Hizkuntzaren azterketa da adimen artifizialeko arlo bat, eta gero eta gehiago eskatzen dituzte horrelako profesionalak. Batzuk etortzen dira gradua bukatu berri, beste batzuk dagoeneko daude enpresa batean lanean horrelako gauzetan, eta orduan behar dute pixka bat gehiago jakitea edo jantziagok egotea, eta orduan etorri egiten zaizkigu, eta gero azken aldian daukagu jende asko atzerritik edo estatu espainoletik horrekin zerikusi daukan gauzetan ikasketa batzuk egin nahi ditunak eta badatozenak. Ikasleek normalean, lehenengo edo normalean bigarren urtean egiten dituzte praktikak edo bikonteka moduko enpresetan, telefonika, tekniker, horrelako zentrotan joaten dira eta egiten dituztean praktikak edo bestela master amaierako lana. Baina ikerkuntza taldeetan ere gu gara antolatzailea da ISA taldea, eta ISA taldea ikerkuntza taldean ere egin daitezke praktikak. Nik dakidala behintzat, master honen bezalakorik ez dago estatuan. Gure klasean jende asko zegoen, bai estatuko eta bai kanpokoa master hau egitera etorri dena, ez dutelako horrelako besterik ezagutu hizkuntzaren prozesamenduan. Master honetako irakasleak eta laguntzaileak oso nivel altutakoak dira. Gertatu izan zaigu, atzerritik jendea etortzea master hau egitera, irakurri dutelako zeintzu diran irakasleak, eta irakasle horiek ikusi dituzte artikulu zientifikoetan, eta esan dute, hau interesatzen zait, noa haruntz.